Euskal Herria zuzenean festivalak, Gipuzkoako Usurbil herriak eta Jakin elkarteak elkarlanean sortutako Joan Mari Torrealdairen 15.000 euroko beka irabazi du. Bekaren arduradunekin eta festivaleko bozeramaileekin egongo gara gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, aipaturiko gaiaz gain gaurko saioan ekainaz geroztik desagertuta dagoen Lor Zakeloren kasuaren azken berriak aipatuko ditugu eta horretaz gain ere erlaitzaz arituko gara gaurko saioan. Ongi etorri parraldearen orenera. Badira 7 hilabete desagertua dela Urruñan bizi zen Lor Zakelo. Bere desagerpenari lotuta preso segitzen du Alexis Rujetek, bere senarrak. Atzo bertan Paueko instrukzio ganbarak errefuxiatu dio egindako bigarren askatasun eskaera. Lehen galdea iazko uztailean egin eta justiziak ere errefuxiatu zion. Lor Zakelo desagertu eta senarra berehala atxilotu zuen poliziak eta geroztik preso dago Mondomarzango kartzelean. Atxilotua izan zenez geroztik senarrak gezurtatu du zerbait ikustekorik duela Lor Zakeloren desagerpenarekin. 53 urteko emaztea desagertu zen egunaz ez dela gogoratzen dio matematikako irakasleak. Oroitarazi behar da Lor Zakelok 3 seme-alaba dituela eta hauen zaintzaz arduratzen direla bere gurasoak. Azken hauek hilabete luze hauetan gauza bakarra eskatu diote senarrari, egia erratea. Erlaitza bideari buruzko erabakia hartu dute tokiko eragileek. Urruña eta Hendaia lotzen dituen bidearen arriskuari aurre egiteko bidea bera gibelatzea erabaki dute hainbat puntutan. Bakigu gaur egun hainbat puntu ahul bat diela, eta puntu horietan erabaki da bidea pixkat barnerantza berriz bideratzea, borraitek 10 bat urte usteko guri, egiazko alternatibak martxan emaiteko, bihar erlaitza itxi bat kudatu alizaiteko. Aldiz bidea ezingo da moldatu Urruñako bunkerretik soko arauntz doan norantzan, topografiak berak ez duelako horrelakorik albidetzen. Hor badakigu, hemendik 10 urtera seguraski parte hori eroriko dela, eta erortzen bada, maleroski, zati hori, erlaitzako zati hori itxe izanen dela, kondenatu izanen dela. Ez dugu eraki istea, minean erabaki dugu, ez obrarik egitea, teknikoki egitea esateko, ezin baita obrarik egin topografiak ez baitu permititzen beste bide bat emaitea puntu horren atzekaldean. Beraz, erabaki dena da hola ustea eta iraunen duen demora guzia. Argi dena da erabaki horrek eragingo liokeela Ziburuko herriari. Azken gidaritza batzorde hortan, diraztun nuen nire aserrea bereziki ez baitzelako kontuan hartu erlaitzeko parte horren itxirak ekarriko lituzkean ondorioak Ziburun. Zugu eraman bataia bide hori atzeratzeko puntu hortan badakigulako teknikoki ezin dela, beraz zugu bataia hortan eraman, baina eskatu ginen, hala ere beste obra batzuk pentsatzea, beste bide batzuetan, azken batean bide horren mosketak ekarriko lukeen auto jarioa berriz kudeatzeko, hobeto kudeatzeko, hor zigute proposamenik egin joan den abenduan, baina positiboa dena da entzun dutela Ziburuko eskaera eta urrengo baterako proposamenekin etorriko diela. Gero Juantxo Kanpina eta hor diren bi etxe bizitzentzat, badakit Urruñako erriak ere adirazizuela beste bide bat egitearen beharra kanpinaren geroa segurtatzeko eta berezik ere beste bi etxe bizitza hori ere sarrera eta irtera bat bermatzeko. Harturiko erabakiari esker 10 urteko gogo eta epea irabazi dute agintariek. Bedenen aintzinatzen gira. Jamar dena da ez gira azken urtetan hainbeste aintzinatu gai horren inguruan. Aintzinatzen gira, perspektibak ematen ditu, badakigu erabaki ginen bezala duela. Ganen urtean, 2023an, erlaitzeko bide horrek badula bizi laupen mugatu bat, bakigu 15 bat urte, berdin hogei, permitiko obra horiek segurtatzea beden 10 urteko ideareagerritasun bat, eta 10 urte baitugu egezko alternatibak martxan emaiteko, erlaitzaren bide horren itxera antiziapatu alizaiteko eta modu egokienean bizi alizaiteko itxera hori. Tarte luze horretan erlaitzaren bidea arduratzen den gidaritza batzordeak lanean segitu eta pentsatutako alternatibak martxan jartzen direla ziurtatuko du besteak beste.
Euskal Herria zuzenean festivalak Gipuzkoako Usurbil herriak eta Jakin elkarteak elkarlanean sortutako Juan Mari Torrealdairen bigarren beka irabazi du. Guk hasieratik argi genuen Juan Mari hilta gero, ohiko omenaldiez haratagoko omenaldi bat egin nahi genuela. Eta ikuste genuen, Torrealdairen izena eta izana bera ere uztartuko zituen egitasmo bat abiatu nahi genuela. Albazan egitasmo iraunkor bat izan zedin, eta ideia horretatik tiraka sortu zen bere izena eramango zuen beka deialdi bat martxan jartzea. Helburu bezala jarri genuen kultur egitasmoak eta kultur ikerketak sustatzea, beti ere ikuspegi praktiko batetik, beti ere divulgazioan arreta berezia jarriz eta Euskal Herriko kultur gintzan, kultur erailetzan ondorio esanguratsuak uzteko borondatearekin. Euskal Kultur Ikerketak gaur izenburupean osatu da bigarren deialdi hau. Torrealdaik liburugintzan egindako azterketa oinarri hartuta gaur egunera ekartzeko xedez. Kultur ikerketei heltzeko modu bat, soziologia eta ikuspegi historikoa jorratzen zituena eta bilatzen zuena, liburugintza aztertuz, euskal kulturaren bilakaerari buruzko ondorio esanguratsu batzuk ateratzea, gero kultur politikak diseinatzeari begira. Eta aurten aurkeztu diren 4 proposamenetan baloratuena EHZ festivalarena izan da, beka baino lehen, jada gogoeta abiatua bazuten ere. 2026an festivalak 30 urte beteko ditu, eta hortik elkartean aritu ginen gogoeta fase batetan hausnartzen EHZ ze bilakatu den, nola bilakatu den dena gaur egun, eta gure artean ukan ginen eztabaida bat, berliteke aztertu festivalaren bilakaera, bai musikagintzaren bilakaera, kulturgintzaren bilakaera, hainbat belaunaldik osatu duten tresna bat baita, eta bakoitzak badolako ere zerrejan, beraz hortik gogoetatu, EHZ-tako batzuk elkarrizketatu ginituen, oartu ginen bakoitzak bazuela bere bizipena kontestu politikoari begira, soziologikoari begira ere, eta aritu ginen, 30 urteak heldu zauzkigula, zendako ez, liburu bat sortu, horren historia kondatzeko, baina naratago ere geroari begiratuz, izanen den festivala irudikatuz, tresna bat utziz ere heldu den belaunaldiari, segida emaiteko proiektuari. Lanari berehala helduko badiote ere emaitzak heldu den urtean ikusiko ditugu. Hasierako enborretatik proiektuaren adar guziak loratuko dira, ikerketaren ondorioen berri emanen dugu, hitzaldien bidez, festivalean bertan, horrez gain aipaturiko sormen lanak ere plazaratuko ditugu, orduan abiatuko da lana ikastetxeetan, Euskal Kulturgintzaren inguruko tailerrak emanez, eta erraten nuena sormen lan horiek ere Euskal Herriaren 4 ertzetan zabaltzeko asmoa dugu, eta uste dugu lan horien aurkezpenen inguruan hitzordu sozial politak sor daitezkela, eta harremanak, trukeak, eta horrek ere aberastuko duela proiektua. EHZ-tako kideek dioten bezala, eskuz esku pasatzen den proiektu honetatik ere hazi berriak landatu daitezen fruitu berriak emateko. Kami Chopin argazkilariak bai ala bai izena duen erakusketan altxalelidra kabareteko 8 lagunen irudiak bildu ditu. Chopinek haien nortasuna askatasunez bizitzeko autua egin duten barnekaldeko 8 gazten portretak egin ditu ideentzat bereziak diren lekuetan. Erakusketa Baionako Atalant zinegelan ikusgai izango da urtarrilaren 14 arte. Ikusentzuleok bai ala bai erakusketaren irudiekin agurtuko dugun gaurko saioa. Bihar arte!